kuntaboro, ez dakikan inbizala, bürüzagi hartako. Kanto egunzale izalakos, duka hartzen manitate, aprendizik etzaik erzine, gainetari batere. Basabilako laurentako, ni hauren ikahalke. Gobla horren emailia, ez da ez laboraria, zumbait markize edo punte, edo kardinalia. Urdunari gianilla, zintzari egilia. Zintzari egilen izala, ez hadiala ez duda, alta ez haiti interrumpitu, izigari ardura. Urdunaren txerkara zinik, hire magazia hala. Kunte markiz kardinale, ezin